Apa, hemen Paulo, lehenik eta mila esker kluba esko dekan pini, 5. urtez arrazkiriak eta bantolatzeagatik, ez? Eta, abentura kiolen munduko puntako arrazkilariak eta argazkiak Donostira eramateagatik, ez? Badiru hiri urbanita dela, baina, aukera asko daude Donostin eta lehiaketa horren adierazlea, ez? Nire partetik izugarrizko sorpresa nire argazkia, Mikellekin ateratako argazki hori aukeratu izatea, poza izugarria ere bai, eta pixkatola kontatzagatik ilusio bere egiten dit gaina ingenulako 3 lagunek bidai hori itxilen, eta justu 3 lagun horiek, bintzat hasi nintzenean Piraguan mundu nibiltzen, horiekin hasi ginen, Aitorretan Mikellekin eta Jon ere ez egon txilen, baina 3 lagu horiek hasi ginen. Eta, oso politia izan duzan bidai hori, eta bidai horren instante bat aukeratu izatea Easo plazan egoteko, netzako bintzat izugarria da. Gure partea, piraguismoan egiten dugu, baina hortik kanpore argi dago Euskal Herri mailan zailtasun handia dagoela abentura kiolengatik eta jende asko dabilela hortan, eta hortan jarraitzea eta gozatzea, eta gauna izan dezazuela eta gozatu ekitaldiaz. Opa!